Egunon, guztioi, asiengo gara gaurre beste behin batean behintzet e, eskola iztun bila jardunaldiekin. Hemen ikusten dutenetik bertaratu gara berriz ere pilo bat lagun e, eskolan izkuntzaren normalizazioaren inguruan, euskaren normalizazioaren inguruan lanean gabiltzan jente asko eta bueno ordua ere badugu eta uste dut honena izango dela aztie. Gaur eh sarrera ekitaldirako gurekin daukagu hezkuntza zeilburu ordea. Orduan besterik gabe Nikitza emango diot eh Arantsari. Eskerrik asko Arantsa. Bai. Egun on. Eskerrik asko Marijo. Nova ba, aurten berriz eta aurten 19 jardunaldian, ez, eskola Istunbila da izanetik, baina bai, beintzet jardunaldi hau antolatzen has izanetik, ez? Eskerrik asko, ba, eskuntza Hizkuntza Politika eta Kultura zailaren izenean, ba, honen atzetik, jardunaldi honen atzetik eta jardunaldi honen inguruko, ba, eh, lan guztien gaitik, ez? Hemen pertsona asko zaudete honen atzean eta aldorretatik, ez dut eneuke bat bera be utzi nahi izango kanpoan, ez? eta bueno, aipatu barik, naizte era orokorrean aipatu. Beraz, ba, eskerrik asko honetan e, urte guztietan egindako lanagaitik. Marijo, eskera zerbitzu buru, buruari ere eskerrik asko, ba, gaur hemen ba, laguntzen egotea gaitik eta eginten dozuen lan guzti gaitik, nolega eta barandieran lantaldeko berritzegunetako normalkuntza teknikari be, e, bueno, ba, oikoa duzun legez, duzuen legez, ba, jardunaldiak antolatze, antolatzea gaitik, ez? Em, gure eginkizunean, garrantzia berezia, duten hizkuntzen gaian sakontzeari eusten dio zuelako, eta, bueno, ba, sarrera egiterekin batera, gaian aditua zareten bertako eta kanpoko lankide askoren, ekarpenak zuzen-zuzenean ezagutzeko aukera paregabea Eh, ba, eskaintzen ari saretelako, ez? Es. Eskerrik asko era berean, ba, gurekin batera eta Elena gurtu dugu baina e, eh, etorri saigun, ba eh, Carme Junenti ere, eh, quisiera manifestar tamien, mi agradecimiento público, públicamente mi agradecimiento beto esan da a la profesora e lingüista Carme Junent de la Universidad de Barcelona por la ponencia que nos va a ofrecer, formación sociolingüística en centros de educación primaria y secundaria. ...diversidad, uso y actitudes. Y se eh, Para la Dirección de Innovación Educativa... ...y para el Departamento de Educación... ...todos los conceptos incluidos en el título de la ponencia... ...son clave para la promoción del uso de, de un idioma... ...de una lengua minoritaria en la sociedad del siglo XXI. Para la promoción del uso escolar de esa lengua. Verás, es que ricasco carme. Es que anere. Geroko mainguruan parte hartuko duzuen aditu guztioi Juan Jorruiz, Maita Sentzio, Iñaki Zmendi eta Ester Mugertzari ere. Berritzegunetako alkulariak ikastetxe ikastetxe zabiltzatenak ere aipatu nahiko nituzke eta zelan ez ba bertaratu zareten irakasle eta alkulari guztiak. E, badakigu, ba, lanaren zati importante badala, gero eta importanteago esan prestakuntza. Eta hau prestakuntza saio bada. Prestakuntza, zertarako, prestakuntza, ba, egunian, egunian, zari, zarritan, ba, errepikatzen ditugun e, lan oiturak, ba, maiganean jartzeko, e, bai datzeko, berrikusteko, eta aldan guztietan, ba eh, onerako nik izango nuke ikasleen onerako diren ba hobekuntza guztiak martxan jartzeko aliketa lasterren aliketa lasterren ba jardunaldien urrengo egunean aldala ez orduan ba gaurko moduko ba saio hauek beharrezkoak dira eta egutegian egut ez antolatzea urtean urtean ja ohturalez ez beharrezkoak dira ba prestakuntza Dako, prestakuntzarako bide badalako eta prestakuntza beharrezkoa dalako ba, gure jardunaren hezkuntzan daukagun egitekoan ikaslei begira ba, obetu beharreko hobetu beharra dugulako. Hizkuntza jarrera gaia gaia aurtengoa bakit saio bi egondugo direla aur, gaurko saioa eta gero martxoaren biko aukerrespanago ez beste, bigarren. beste bigarren saio bat. Bueno, eskuntza jarrerak, eskuntza jarrera parkatu gaiak, gainera, ba, em, arlo batzuk lantzea eskatzen du, ez? E, bai lehen eta bigarren eskuntzan, bai esiketa eta sozilinguistikoan, anistazuna, e, erabilera eta jarrerak. Iru kontzeptu hauek, ez? Lehenengo hasiko naiz esaten, ba, aipatzen lehen eta bigarren hezkuntzaren ikuspuntutik zer dogun eskuartean une honetan, ez? Entzun da izango zen, izango dozu ba, ikastetetatik eta zuzendariekin askotan egon gara, ikastetetako zuzendariekin eta saldu izan diegu, baina ez dakik gero zenbateraino joan dan hori informazio hori edo nola zenba, nola saldu dan baina e, une honetan ari gara eziberri bimia eta hogei planaren, e, plana garatzen, ez? E, dakizuen da, ez, iru egitas mok e, osatzen dute plan hori, lehenengo izan zen edo da, eskuntza eredu pedagogikoa, horre, hori, eredu hori e, jasotzen ari gara dekretuen bidez, aurrezkuntzako eta oinarrezko eskuntza dekretuen bidez, baina ez hori bakarrik, dekretu hoiek bideratu bitartean ari gara dekretu hoiek gelara eramateko dekretu hoietan ba, jasotzen diren neurriak gelara eramateko hobekuntza plan bat prestatzen. Badakigu e, eh, eredu er, eh, egin asmo, asmo ditu nahi ditu ona, ona egun, egun ditugun hobekuntzak ez direla gertatzen eh, dekretu batean jasotzearekin, jasotzi hutsarekin, dekretua beharrezkoa dira, baina e, gero best neurriak hartu behar dira, ez? Horregaitik e, gure eguneroko jarduna eta gure eguneko jarduna dinot bai administrazioaren eta administrazioa zeuek ere bazarete, hemen zaudeten guztiok zarete administrazioa, danok gare administrazioa eta gelara eramateko dano gara beharrezko. Ez bakarrik e, gu hemen gaudenok dano gara beharrezko. Beraz, jardunaldi hau nahiko neuke erabilibe gure asmoen berri asaltzeko baina aldala lotuta eh, eskuartean eta gaurko jardu honen, jardu, eh, jardunaldi honen helburuari. Hau da, plan horretan, ba, hainbat lerro estrategiko ditugu, baina, sentzuzkoa eh, danez bat izango da, eh, eleanistasuna sendotzea, testuinguru, edo marko, eh, eleanistun baten baitan. Eh, etorkizuna eleanistuna da, hori badakigu, baina gut daukagu ba, elebitasuna sendotu beharra eta horretarako neurri eraginkorrak hartu behar ditugu. Ta neurriak ikaslei begira neurri eraginkorrak hartzeko ba, egunean egunean eragin behar da hainbat arlotan. Nola ba e, euskera hartuta euskera ardatza hartuta eta euskera, euskera ardatz hartzea hori gauzatu in behar da egunean egunean. Gauzatu in behar da E, gauz, asko, gauz askotan, ez bakarrik elburu modure, gero funtzionatzeko moduan ere. Kontuetan izan behar da, hogei eta bat mendeko Euskal Gizartea elean iztuna dela, eta beraz, eskolak nahi eta nahi ez lortu behar dituela, ba, e, alegin du behar dela eta lan du behar duela erritar elean iztuna lortzeko. Mundu, gero eta elkar lotuago honetan, behar dezkoa dugu. Izkuntza ofizialez gain, jakin behar, ditugu, jakin behar dira ezin bestean, izkuntza global horretan ba, e, mugitzeko eta komunikatzeko izkuntzak. E, horretarako argi dago ba, inguruaren baldintzak kontutan hartu behar ditugula. gizarte harremanak, gaztelania erabiltzeera, bueno, ba, e, erreztasuna, gizartean, daukaguz aukerak, ugariak, gaztelani erabiltzeko, baina guk inbiar ditugu aleginak, euskera eh, modu normalizatuan erabiltzeko. Hortan, esperientzia duna zarete. Hortan, esperientzia duna, eta nor du, esperientzia, ba, bueno, egizan da, esperientzia hori daukasuenok edo daukatenak hemen zaudete. Ulibarri programa Euskaren erabilera suspertzeko aleginetan ba, aipagarria da, ulibarri programa, eta urteak daramatza zue e, ikastetxok eta teknikariak ba, e, Euskaren erabileraren suspertzen bide horretan ba, maizu lanean eta eredu, lan eredu garri bat egiten. Zuen laguntza ezinbestekoa zaigu eta une honetan, honezkero igual jakingo dozu, doztu zoa jakingo, baina esate baterako partekatuz ikasi deialdiaren bidez, zuen esperientzia eta zuen ereduak beste kastetxe batzutara zabaltzeko, eh? e, eta Euskal Girotze barnetegikoak egingo duten bezala, eta bai Euskarazko material pedagogikoak sortzeko ere, ba, zuen esperientzia eredugarria izango da partekatuz ikasi orain urte ikasturte bi hasi genuen eta partekatuz ikasi ba formula edo bueno lan for prestakuntza tresna da ba eh esperientzia duen eta esperientzi ba aberatzak eta emaitza honekin dituzten e, eh, esperientziak partekatzea da helburua eta horretarako ba berdinen arteko prestakuntza izango litzateke hori hainbat arlotan segaitik ez ere ba, euskaren erabileran esparruan eta euskaren erabileranen normalkuntzan ere erabili bide hori, ez? Eta horretarako ba, ikastetxe e, prest, horretarako hori formazio hori emoteko prest zaudeten ikastetxeak ba, aurreatu egiten zarete, eta gero, egoten da, beste aukera bat, formazio hori jaso nahi duten e, ikastetxek deialdi egiteko eta eskara egiteko. E, formazio hori da e, eh, behar izan duen ikastetxera urbilduta eta behar izan duen ikastetxe horren ezaugarrietara egokitutako formazioa da. Horre referentzia da hartzaia, ez emailea, ez. Orduan, bueno, bide hori ireki gendun, ba, esparru desberdinetan eta oso arrakastatua gertatu da eta beraz Gero eta, bueno, ba, ere mu gehiagotara zabalduko dugun formazio mota bat da. Eh? Bueno, Hau esan da, ba, 34 e, ideia, ez? Eh, esiketa sociolingustikoa eh, bueno, ba, badakizu ez e, horren beharra, ez? E, irakasleen ikastetxera eraman beharra, bueno, ba, eskaintzen dizkigun, ba, bai teoriak eta bai lan, lanerako tresnak, ez? Gure helburu azkenean da erabilera, euskeren erabilera sustatzea ikastetxetan eta hori lortzeko banistasuna eta jarrerak ere lantzea. Karo, erabilera eta ezagutza elkar lotuta daude, ez? Guztiz elkar lotuta, batzutan, zango zuetan, noiz bultzatu bat eta noiz bestea. Eta hor, reflexiño txiki bat, gurea askorentzako jakeuza jakina izango da, baina uste dut, ba, eta berriro em, gogora, gogoratu beharrekoa dala, ez? E gure hizkuntza ofizial bien artean dagoen distantzia linguistikoa handia eh, izatean, handia, ederra, izatean, eh, eh, hori kontutan hartu behar dugu, eta eh, horrek baldintzatu iten du, eh, egiten dugun guztia, noraino balditzatzen du. Bueno, e, eh, euskuntzak ezagutzea, euskera ezagutzea, zeze, ba, erabilin behar da, eta erabilia horrek dakar, hobeto e, esagutzea ere, hobeto jakitea ere, euskera, bai, badakigu hori, baina e, aldi berean badakigu beste alde batetik e, gutxeneko maila bat eskuratu ezean, zaila dela erabilera hori eroso izatea, erakargarri izatea, hau da, komunikazioan oztopok sortzen dira, eta beraz badago baldintza bat aldez horretik bermatu beharrekoa, erabilera hori posibleiteko. Eta da, iztunaren gutxieneko kompetentzia, gaitasun erlatibo hori lortzea. Gainon ondoko beste izkuntzarekiko gaitasun hori erlatibo hori ba, parean edo nahiko parean izatea. Hori, izan ezik zaila, zail, zaildu egiten da erabilera. Hori da bat eta bestea, norekin hitz egin euki behar dugu. Kao, eskolan norekin hitz egin badago, eskola barruan zer ez. Ez, ba, gela barruan, gela eskampu ikastetxetan. Orduan, reflexiño txiki bat, ez, e, gaurkoa bada pentsatzeko, bada ikasle helburu jarrita, e, obekuntzarako, obekuntza plan horretan ere, izkuntza arloan, pausuak eman behar ditu. Orduan, argita garbi irakasleen gaitasuna, irakasleen kompetentzia hobetzea, ez dinot ez dutenik kompetentzirik, irakasle guztien euskeraz, euskera, zein euskeraz irakazi behar duten, irakasle guztien kompetentzia hobetzea, ezinbestekoa da. Obetzea zer esan nahi du, ez dakitele euskerarik? Ez. Baina obetzea beti izango da e, praktikoa erabilera hori eragiteko orduan. Beti izango da. Orduan, e, erabilera bai, baina ondo, kontzienteak izan da, zein dan, irakasleen e, zera. Horretarako erreferentziak, izpilurik onena ikasgela da, izpilurik onena ikasleak dira, ikasleen emaitzak dira. Orduan, datuetan oinarritute, gero eta datu gehiago ditugu, ebalo zinio diagnostiko korretarako daude, E, kompetentzia desberdinetan, orduan badaukagu tresnak ikusteko zenbateraino hobetu behar dan irakasle informazioa eta gero argi dago zenbateraino bultzatu behar dan erabilera, baina eh, ez desagun utzegin egin sarritan diagnostikoetan eta hor sorrotz jokatu desagun eh beintzat analizietan batez ere, ba, ba, gero neurriak ere aproposak izan daitezen. Orduan, hor e, beti dago egiteko, eta horretarako da ebolazioa guztiz importantea. Referentzia ikaslena, baina azken finean ikasleen ebolazioa dakar, irakasleen e, kompetentzien gaineko ausnarketa ere. Tresna bat ditugu, eta beste lasmatu ingo ditugu, ba, tresna bat ditugu, obekuntza plana hortarako dago hizkuntza e, proiektuak ere bultzatu beharko ditugu aurrerantzean. Ez iberrin jarri dugu, ba, eskuntza lehenagotik ere jarri tauki dugu, baina guztizko erentia da, ez iberri proiektu barik ezin da behar bezala eraman manikastetxera, baina horren eskuntza proiektua horren, horren atal bat hizkuntza proiektua da. Hor jaso behar ditugu, diagnostikoa egoera ikastetxearena eta horren, e, ondoko ba, neurri guztiak. Baina irakasleak funtzeskoak dira, edo zein kompetentzitan, eta euskeraren iran esango nuke eredu harri direla gainera, ze ikasle asko tasko ta gero eta gehiagorentzat, irakaslearen figura dalako euskaraz aridan, egunero aridan, figura bakarra bere bizitzan. E? Orduan, euskeraz egitea, suposatzen dut egiten dala, beti, eta nolako euskera erabiltzen dan. Orduan, ez da bakarrik euskera segitia, euskera erakargarria, aberatza, eta azkenean erabilerara, erabiltzen, ez? Erabilera eragiten duena, ez? Orduan, ba, reflexiño hau, ze uste dugu, ba, beste, bestelakoak lakoak eretorriko agian, hau bera, au barne agertuko da, baina zertu berrekoa, ez? E, Naitan, ez? Eta gero beste ideia bat, anistazuna eta jarrerak. Eta, le, hemen eh izku, eskuntzako ba ingu, taldekoek gorati e, gorat gorasi didate ba zelan igesko Gipuzkoako 13. E, higezko, ogei, e ama, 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 berrikuntza jardunaldien elbu, e, zera lelo izan zala bizikidetza ustartuz elkarrekin ikasi, ez? Orduan bizikidetzaren esparruan esparrua lantzen san eta nola ez, ba hizkuntzei dagokionez, ez? Eh Eta ideia, bertan agertzen zezan ideia izan, izkuntza bizikidetzaren garrantzia, ez? Erabilerarako ere. Ez inbesteko azaigulako guztioi izkuntza bai elkarren erako, eta nola ez, ba, bizikidetzarako. Orduen, eh, azken finean, komunikazioa, ba, iztunen eh, arteko, ba, izlarien arteko elkarrera eraginadalako, dalako, ez? Orduan, eh, eldu hoi, dagokigu ikastetxean hizkuntza bizikidatzaren eredua ematea eta gure ikaslei hizkuntza nistasuna behar bezala kudeatzeko aukerak emotea. Orduan uste dugu, ba, bizikidetza hori kudeatzen, kudiatzeko orduan, egunean, egunean, eh, hori egun batean ez da konpontzen, asmatzeak ere badakarrela eh, erabilera areagotzeko, euskaren erabilera areagotzeko, ba, lagungarria izan daitekela. Nola, bueno, ba, eh, gauzak sarritan patxada behar dira, astiruin behar dira, istuna autonomoa da, istunaren autonomia baloratu behar da, balore bada, errespetua, printzipio bada, e, eh, berdintasuna eta ezberdintasuna erregulatzen dituzten justiziako koinarriek, azalduin behar da, sarritan, e, eh, edo gogora ekarri, ez? Ba, Se hizkuntza dagoen bestearen gainetik, segaitik euskera ardatz zertarako, ez dela, ez, batamaten kapritxoa. Eta orduan, ba, denporaz eta patxadas, e, mono, ba, azkenean, zailtasunak eta egunero eguneroko inertziak gainditzen alegindu behar gara. Eta horretarako, ba, elkar elkarbizitza hori, kudeatu egin behar da. Eta uste dugu gainera, elkarbizitza horrek balio duela, ba, batez ere, euskararen erabilerari egingo diola mesede. Bueno, horri piloa falta zait, zaitu naz, laburtzen eskerrik asko, ba, e, hau planteatzeko laguntasuna eman diguzuen ez? Eh? Hemen dago jason eta ingurukoak, baina gehien bat zentratu nahiko, nahiko bueno, naz zentratzen ba, gai bi hauetan, ez? E, erabilera bai, baina erabileraren ondoan ezagutza da guztiz importantea eta e, ezagutzan mm, zailtasuna mm, badaude maigan eratu behar dira. Eta horretarako uste dugu ba, e, zuen egitekoa txertatu edo kokatu behar dala ikastetxean, e, eh, irakasle guztiekin, hori eh, jakina izango dozue, e, eh, ez dela aparteko programak egitea, aparteko proiektuak egitea, eh, zuen proiektua, zuen helburuak egon behar dira, eh, egon beharko dira, espaldin badago, hizkuntza proiektuan txertatuta, eta et, eta hizkuntza proiektu hori hizkuntza proiektuan. Zuen helburuak ikastetxe osoko helburuak izan behar dira. Edo, eta espadira, aldegindu beharko gara, izan daitezen. Bestela, ba, zer gertatzen da, nez? Ba, pertsona baten inguruan geratzen da esportzua, alegina, eta barrez, eta hori, eh, arriskuri badago programa, programekin, Ikastetxetara eramaten ditugun programa desberdinekin. Importantea da, eziberrin iberrin, izkuntza tratara integratua proposatzen dugu. Hori ezin da egin, ikastetxean hizkuntzetako arduradunak bakotsa alde batetik badabil. Eta administrazioan beste horren beste, os administrazioan dio administrazio da administra gara, baina ikastetxera hurbiltzen garenok ba bardin jotzen badugu, ez bakotsa bere aldetik. Hemen danon indarrak behar dire, euskera ardatz hartuta, baina danok elkarrekin. Eta bide hori egiten e, asmatuin behar dugu eta uste dugu ba, obekuntza plan hori e, bukatuta daukagunean, ba, oin prestatzen gabiltza hildo estrategiko desberdinetan, horrek emango digu argia be, bintzat, antolatzeko lana. Gero, gauzatu inberko datokia abiatuta. E, egiten dugu, egin duguna oso ondo dago, baina beti egon euki jarrera bat hor, irekia, e, bueno, atzera begiratzeko, ba, zer egin dugu, bat ez, aurrera pausua, pausua, ba, hori, sendoak emoteko. Eta alde ba, gaurko jardun hau izan daitela, bueno, eskertuko genuke, bide honetan aurrera egiteko baleagarria. Baldin bada gaurko saio hau, eta eta ondo emoneguna, eta ondo aprobetsatu. Bale? <laughs> <laughs> bueno, eskerrik asko, eskerrik asko, arantxa. Bueno, hauekin ikusotazi ingo garela.